Ariketa honetan, bi buruketa ditugu. Idazkera zientifikoa erabiliz ebazteko direnak. Eta buruketa guztietan gertatzen da moduan, importantena da ulertzea oso ondo zer dan eskatzen dana. Vale? Horretarako batzutan, agertzen den egoera, guretzat ez da egoera familiar bat, eta lortzen badugu, identifikatzea beste plantamendu antzeko bateaz, errezago lortzen dugu jakitea zer egin behar dugun. Vale? Principios, holan, irakurri barik ikusten dira bi datu idazkera zientifikoan eginda, zenbakiak, eta suposatzen dugu bi hoien arteko kombinaketa bat egin behar izango dugula, edo zatiketa, edo biderkaketa, edo batuketa, edo, olako bat. Eta helburu izango da determinatzea zer dan egin behar dana. Kasutan, irakurtzen badugu, daukagu. Argi urte batek horren beste kilometro dituela kontutan izan da, eta lurra eta eguzkiaren arteko distantzia horren bestekoa izan da, kalkulatu behar dugu zenbat argi urte diren lurra eta eguzkiaren arteko dagoen distantzia. Bueno. Imagina, daukagula, distantzia direnez esango dula. Bueno, ametikona, hau da, ez dakit nik, 1500 ez dakizen bat, 40 metro, dala 1000 bat. Ez dakit egia dan edo, Eta, institutua eta ambulanteoen artean dagoen distantzia, imagina da zela 230 metro. Eskatzen digute, jakiteko, hause, zenbat 1000 diren. Argi dago, tamainoa itxik, izango dugula, 1000 bat baino gutxiago. 0,0 zer izango dala, ez? Bueno. Izango esan, luziagoa, hau da, 2300, engo genuke, distantzia hau, zati hau, eta emoten duena hori izango da. Txikinago izan da distantzia hori, horrek ez dago eragiten ezer egin beharreko eraiketetan, egin beharruna da, distantzia hau da, institutik ambulategira dagoen distantzia, kasutan 230, zati 1000 batek neurtzen duen, eta hola lortuko genuke, zenbat 1000 diren ametikona dagoen distantzia. Antzeko plantamendu eginez, inguruan izango da, ametikona, hau da, argi urte bat, 9,10 bider 10 kilometro, eta ametikona dagoen distantzia, 4,9 bider 10 kilometroak, zenbat argi urte diren. Egin duguna da, 1,9 bider 10 zati 9,9 bider 10. Bale? Bueno, orain zer ingo dugu? Zatiketa hori egin. Zer egiten da zatiketa? Zatiketa egiten dira. Zenbakiak zatituz alde batetik, orain dugu, 1,9 zati 9,9 bider, eta 10aren bedroren arteko zatiketa, da 10 ber 8,12. Bale? Bueno. 1,9 zati 9,9 emoten dau 0,15 horari, bai? Guzengo dugu? Hiru zifra martarrekin moztu adibidez. Hau bider, 10 ber minus lau, engo genuke izala 0,158, gogoratu, bost bada, ametik mozterakoan bat gehitzen zaiola, bider 10 ber minus lau. Zenbaki hau ez dago idatzita idazkera zientifikoan. Ez? Zein idazten dugu? Koma,
hemen kokatuz. Mugimendu hori egiterakoan, salto bat egin dau komak, eta zenbaki hau handiagoa bihurtu da, ez? Bueno, zenbaki handiago bat lortzen badugu, hemengo berretzaileari, hemen emondako salto kopurua kendu behar diogu. Kasu honetan izango da, 1,58 bider 10 ber minus lauken bat minus 5. Argi urte, bai? Dago lurra eta egusian artea. Hau izango zen, haren erantzuna. Beren kasuan, esaten digute, zein dan lurraren masa, zein dan iraiaren masa, eta eskatzen digute kalkulatzeko, beste aurkituten exoplaneta berri baten masa zenbatekoa dan jakinda, hau ken beste hau dala. Lurraren hirukoitza, lurraren hau da, beraz, horren hirukoitza da, 3 bider 5,7 bider 10 ber 24, ken 2 aldiz lurrarena, 2 bider 1,32 bider 10 ber 22. Horren beste kilogramoko masa izango dela. Hau honeaz bidertuko dugu, eta gero kenketa egingo dugu. Emoten dau, 17,916 bider 10 ber 24 ken 2,34 bider 10 ber 22. Kenketak egiteko, berredura bardina ipini behar dugu, berretzaile bardina lortu behar dugu, edo 24an, danak 24az ipini, edo danak 22az ipini. Berdin dugu. Segero, segun zer emoten duen, modifikatu esango dugu bai. Normalean txikinara jota, hobeto egiten ditugu gauzak, edo egiten dituzue, pentsako dugu. Horren, 10 ber 22 ipini bat nahi badin badugu, horrek esan edau, 10 ber 2 honeaz bidertu behar dugula. 10 ber 24 da, 10 ber 22 bider 10 ber 2. Eta hauze, honeaz bidertuta egiten dauna da, bi salto emon, 1791,6 ken 2,34 bider 10 ber 22. Orain, 10 ber 22 faktore komun atarata kenketa egiten dugu, 1791,6 ken 2,34 bider 10 ber 22 parkatu. Kenketa hori egin ondoren, geratuko da 1798,96 bider 10 ber 22. Horren koma, idazka zientifikoan kokatzeko, hemen ipini behar dugu. Beraz, 3 salto moten dago koma, bale? 3. Txikitzen denez zenbakia, oneri gehitu behar diogu, berretzaileri gehitu behar diogu 3. Emondako pauzu saltuak, 1,786 bider 10 ber 22 gehiru 25. Hemen nahi zen ezkero, aldugu, bi zifra martarrekin idatzi, edo 3 zifra martarrekin idatzi, baina kontuz hori egiterakoan, ametik mozten badugu adibidez, urrengo zifra denez 8, 5 edo handiagoa denez, hemen 1, ipini beharko genukela. Gogoratu hori.